euskarak bai ala bai presente egon behar du, iraultza teknologiko honetan. Euskarari dagokionez, esan dezagun adimen artifiziala dagoela B batean, ezta? Badago ikaste prozesuan erdian, eta beraz, hutsuneak ditu, eta beraz, B baten dauden ikasleak egiten duten bezala, askotan ere gramatikara jo behar dute edo irakaslaren gana, ez? Orduan horrekin esan nahi dut, oso testu, oso ekoizpen onak egiten dituela, baina beti horreztu beharrekoak, bai? Gure adituak eta gure esentzialariak eta izan baditugu Euskal Herrian ere, bai? Aspaldien hasi zirela nolabait ere, haian sakontzen, garatzen, bai? Eta nolabait euskara ere, teknologia berriez hornitzen hasi ziren. Kasurako, euskararen korpus historikoa eta oraingo korpusa ere eskuragarri daukagu aspalditik, bai Euskaltzaindiaren webgunean, bai EHUren webgunean. Eraultza teknologiko honek, batetik aukerak eskaintzen dizkigu eta bestetik mehatxuak ere. Bazterketak egiteko orduan, zelan baliatzen dituzten teknologia hauek, ezta? Direla penganilloak, direla adimendun telefonoak, nolabait iruzur egiteko, ezta? Horrekin batera ere, lanean ari gara eta egun baditugu hainbat tresna informatiko horri aurre egiteko, ezta? Baditugu programa informatikoak nolabait iragazteko, lanak egiten direnean eta probak egiten direnean, benetan egiaztatzeko noraino den egiazkoa eta noraino den adimen artifizialetik hartutako dokumentu bat. Irakasleentzat ikasleentzat bezala itzelezko tresna da. Lehen, ez dakit zenbat denbora egiten ez dakit zenbat ematen genuen zerbait egiteko, jarduera bat egiteko eta hori gaur egun ondo zehaztuzkero, adimen artifizialak dida batean egiten dizu, prestatzen dizu jarduerara, hori ez da. Orduen guretzat, guri lana itzel errazten digu. Eta egia da, gure prestakuntzan erabat txertaturi dagoela. Ikasturte honen hasieran izan genuen adimen artifizialean trebatzeko prestakuntza bat. Material sortzeko orduan, ze aukera ematen dituen eta batez be horretalako. Oraindik nolabait hori, oraindik nik imaginatzen dut laster etorriko zaigula, apur bet hori galbae lan hori ere egiteko, ikusteko benetan ikasleen ekoizpena norainokoa den, eurek egindakoa ala makina batek egindakoa, ez da. Ni trebatzaile lanetan ere ibili naiz, diputazioan egin zuzen ere, eta orain dela 3 urte martxan jarri zen halako aplikazio bat. Eta egia esan da langileek pila bat erabiltzen dute. Areago izango dizut, pantaila martxan pizten dutenean, badute horrelako ikur bat, klikatzeko, eta orain oso erosoa dago da, ez dute zabaldu behar inolako aplikazionik, oso eskuragarri daukate zer bat, klikatzeko eta itzulpenak egiteko. Eta egia esan da pilo bat erabiltzen dute.